Sokadantza gaur egun egia esan geratu zaigu dantza ritual bat bezala, Irunen behintzat, bere garaian, bere garaian dantza sozialak gizartean eta pixkate disfrutatzeko, eta gaur egun diskoteka egun bezala beste garai batzutan sokadantza egiten zuten. Gaur egun egia esan errituazko dantza bat da, eta Irunen nik uste dut guretzako garrantzitsua nolabait da jaien hasiera, Iruñan txupinazo bezala hasiera. Mila 1979 izan zen Jonkal plazan Kemenek eman zuen lehenengo sokadantza hura. Bitxikeri modura aldi bakarra izan delako, ez ginen gaur egun bezala txuriz eta gorriz jantzita dantzatu, baizik eta garai bateko korporazioan arropakin, kapa beltza, galtza beltzak eta txapela beltzakin. Urte bakarra izan da, gerora beste behin dantzatu izan da arropa horrekin, baina kasu honetan Hondarribiko garai bateko aurren egunean edo el Día del Niño delakoan. Programei begira eta pixkate bitxo horrekin eta hitz egin da eta 1979an San Pedro bezperan dantzatzen da sokadantza. Ez dakigu gaur egungo egiturakin edo, baina bai bazeukala nolabaiteko egitura bat. Eta gero badago urte tarte bat non ja San Pedro bezperan, San Pedro egunean udal batzak dantzatzen hasten dena, eta guldar 22an San Juan bezperan hasten gera sokadantza egiten, Kemenek esan nahi dut, eta gaur egun da arte. Niretzat aldaketa importante bat izan zen, garai batean, ez gaur egun bezala, gaur egun San Juan plazako zorua arlauzaz osatuta dago eta dantzatzeko egokia da, baina garai batean alboko bi pasilloak horrela baziren ere, erdiko pasilloa hartxintxarrez osatuta zeon, eta justo muga hortan hasten ginen alpargata dantzatzen. Eta beti ibiltzen ginen, ia tokatuko zitzaigun, leku lauean dantzatzea edo leku oso egonkorrean eta hartxintxarrez betetako lekuan. Eta hori biltzen ginen, otoitz egiten, ia non tokatuko zitzaigun. Sokadantzaren egitura gu mantentzen dugu nik uste goizaldik Donostian egiten duna. Gure lehenengo dantza irakasleetako bat Mikel Ezkerra izan zen, Pili Murua eta Arantxa Oloitzolarekin batera, eta bera goizaldiko dantzaria zen, eta orduan gaur egun gu dakagun egitura, nik uste dute Donostiko goizaldik egiten duen egitura da. Txistulari lehenengo plazari bira ematen dute, txistulariak agurra egiten dute herritarrei, eta ondoren ja soka ateratzen da. Guk 82an gizonezko edo gaztetxoen soka bat egin dugu. Ez dakite jarrai etorkizunean hola izango da, baina orain arte hola izan da. Eta aurreskulariak egiten du bai udalari agurra eta bai herritarrei. Ondoren aurreko zubia egiten da, nolabait ikuskatze bat, dantzarien ikuskatze bat, aurreko zubia egiten da, eta ondoren ja desafioa dantzatzen dute aurkez aurke aurreskulari eta atzeskulariak. Jarraian edo atzeko zubia egiten da, eta ondoren denak banan-banan dantzatzen dute. Guk dantzari gutxi ginenean edo ez hainbeste, gaur egun bezain beste, banaka egin izan dugu, berez izan barko luken bezala, eta beste batzutan dantzari kopurua handia denean, binaka eta baita iruñaka egin dugu. Ondoren ja, bikote, bai aurreskulariaren bikote eta atzeskulariaren bikote bila juten gera, bikotea hartu eta aurreskularia agurra egiten dio, eta ondoren atzeskularia. Eta ondoren soka osatzen da, sokako partide bakoitza bikote bat hartuz edo lortuz edo.
Eta jarraian berriro errepikatzen da aurreko zubia, eta aurreko zubiaren ondoren txipiritona egiten da. Egia esan doinuzarren artean nahiko kuriosoa edo berezia den doinuzarra, eta berriro ere aurkez aurke, baina ja soka guztia da montatuta dagoela, aurreskulari eta atzeskulariak aurkez aurke dantzatzute. Berriro, atzeko zubia egiten da, soka guztiantzako, eta ondoren saltokako 8koa. Bere garaian esaten zutenez, hor nahi beste doinuzar eta 8ko egin zitezken, guk saltokako 8ko egiten dugu bakarrik, bai aurreskulariak eta bai atzeskulariak, eta bukatzeko fandango eta rinarin eta kale jiran bukatzen dugu. Hori izango litzateke egitura. Niretzat, niri ilusio handia egiten dit dantzatzeak, ederrek lehen esan duen bezala, jaien hasiera da, eta gero horrez gain, nire bizitzaia kemeneri lotuta jun izan dela, eta niretzat ohore balda oraindik zuekin danakin dantzatu ahal izatea. Eta bestetik ere, urteak aurrera doazela, eta hain aktiboen nagola orain, gero eta okerrago bukatzen dut sentiratu edo gogortasunei dagokiela. Baina, hala ere jarraituko dugu dantzatzen.